Aurten, bai, aurten Vargas Llosak zuela ikusi nuen, enbertzere saiatuko nuen. Novela etxean neukan, baina nuen irakurria, emaztearena zen, etxean neukan alea. Historioa ezagutzen nuen, banekien zintzen historioa, Peruko Amazonian, soldaduak hasi dira Amazoniako, oianeko neskak eta emakumeak bortzatzen, sexu beharrak nola asetu, asetzeko modurik ez daukatela. Horre jakina kalte hundiak erakartza eta bizkat hori konpontzeko Limako agintariek pentsatuko dute irtenbide bat izan daitekeela halako prostituta talde bat antolatzea oianeko kanpamentuetara joateko, noizean behin, hilabetean behin edo astean behin joateko eta horrela soldaduak lasai edo uzteko. Eta Pantaleon Pantojari,